Nerea! Zen moduz? Oso ondo. Pasatzen dugun beti Durangon. Ai, ba, posten Azokan naiz. eta azoka dagoen ere. Azoka guztietan. Azoka itxitakoan ere Durangon izaten da. Primera, kriston girua dago. Zer dastatu. Bi sorpresa karritut. Bi! Bat, a ber, ez da oso sorpresa egia esan, baina horrela saldu dut. Oso, Vale, nahi dudalako. Vale. Potilloa egin dut. Hori da. Zer? Potilloa. Bi elez, hori da. Bi elekin. Hori da disiplina. Hori da, lehenengo sorpresa. Bai. Espero zenuten, ez? Bai, normalean... Nereak igual ez dakiz zer den potillo ere. Nerea, badakizu zer dan? Ez. Da, poteoa, gehi kotilloa. Ya está. Biak sartzen dituen gustatzen disiplina berri bat. Bai. Zuri gustatzen zaizu? Poteoa Asko, eta kuskuxeatzea? asko. Ikaragarriko, ja. Euskaldunak baitira bi herrikiro horiek, ez da? Bai. Guk batean uzartzen ditu. Eta esan du, nondik ibiltzen da normalean Nerea mug? Nondik, ze gustatzen zaio? Eta topatu duzu? Ze taberna, ze dendak, ze txoko. Ba, dana badakigu. Bueno, dendera ez, baina ia dan. Ikusi nahi duzu eta gero komentatzen dugu, asmatu dugun. Zutan, Hori da sorpresia. Sherlock Elvira Holmes, All right. alako zerbait, Bai. Potilloa, Durango, hemen. Maritxu, jende asko etortzen da kafe hartzera. Bestea beste, Nerea Mujika, bai, ala bai, askotan etortzen da, ez? Le gusta comenzar el día así y poco a poco, pues luego, pues eso, disfrutar de las pequeñas cosas y hacer las compras, charlar un rato. Nerea es muy de cortado, pero con un poquito de leche, sí. Zer buruz hitz egiten du etortzen danean? Hablamos un poco de nuestras cosas y yo creo que tenemos un punto en común bastante importante que es el cine. Azoka ere aipatzen du? Pues mira, sí, cómo se va a resolver, va de esta manera y en todo lo que nosotros está en nuestra mano siempre pues procuramos colaborar con ellos y con ella. Bai, zertako etortzen da, oso gustatzen zaio hemen. Omotxo. Jatea gustatzen zaio eta batez be tortilla patata alegria riojanagaz. Pikantea, apurtxo bat pikantea. Jazu prestatzen duzu? Bai, bai, bai. Esaten dute triparako oso ona dela pikantea, eh? Ah, bai, ez du minik ematen. Pikantea. Itxura oso ona, eta gero izerdia botatzen du? Ba, bera ez. Ze batzutan gogoekin geratzen da eta pintxo bi jaten ditu. Baizea. Bai, asko gustatzen Ale zaio. ona da. Bai, ez hau bai, bai. Azoka mugimendu gehiago dago hemen? Bai, pasada bat. Oso urduri gaude azokarako. Prest zaudete? Ba, bai. A tope, a tope. Goxua? Bai, super gozoa, bai. Zu nahi duzu? Nahi duzu? Venga, vale, va. Emilio, gaur goizez etorri gara, segurazki Nerearekin ez dugu topo egingo, ez? No, pero alguna vez incluso hasta por la mañana pasada, o sea, es muy habitual que venga así. De hecho, ayer estuvo por aquí viendo una película. Astero etortzen da. Suele ser incluso varias veces por semana. Como tenemos varias películas a elegir, pues hay veces que una o dos. Ze gustatzen zaio, ze zine mota, o ze pelikula mota? Como se suele decir, cine de pensar, el cine interesante. Frozen oraindik ez du ikusi. Bai. Neskak zesango dugu Nereari buruz? Ia, nik mezu bat bialduko neuskizo berari zuzenien, bera beti bilten da eskerrak emoten guri lan asko egiten dugulako, bat eta beste. Da nik aprobetsatu gureko neuke, bera hor platoan deko zuela, eskerrak zeloan bait berari emoteko. Ze 15 bat urte daru ez Gerediaga elkarteko presidente, eta behar bada jenteak ez daki, baina borondatezko lana da. Ordu asko sartzea da buruko minak. Egun hauetan orduak izango dira, Bai, prentza atendi du, anegon, beste anegon, bueno, bai, toketainako berari be. Eta nolakoa da, isila, iztunona? Iztune bada, bai, eta normalean Durangoko jendiegaz harreman asko deko eta... Jente asko gaz egiten du berbatia da, bai. Ora, ondo pasatuko dugu platuan orduan berarekin, Ez dakipa, segero... Lotxatu egingo da pixka bat? Bai, pixka testutu egingo da, bai. Izartzen aizenean itzaliko dugu dana eta egingo dugu txintxo-txintxoan. Ondo iruditzen eta bai. Baetara ez dutu, egia da? Zaigu iruditu behintzat, Nerea. Egizia esan, oso ondo pasau dut. Bai? Itzaliko ditugu kamarak, nahi ezu?
Marta, lasai. Lasai, horrendik ez daukatu. Esaten zutelako. Batetik ezagutu dugu gutxi gora bera non ibil daiteken Durango Nerea. Bai, egia. Gezurrik ez dute esan, ez da? Ez, hoize, baten bateke informazio ona eman dizue. Kafea mundiala eta tortilla ere, bai. Eta tortilla, ara. Dana probatu. Bai, egizia da. Perfecto, Marta Elvira, asmatu duzu beste behin ere, badakizu urrengoan ere non izango garen, Gabon pasata... Bi Agia da. sorpresa karri ditu dela saleta zieran. Batzen potilloa. Eta bigarrena falta zaigu. Potilloa ikusi dugu. Paperean ez daukagu ezer rapun dauta. Potilloarekin gure programa amaitzen. Nerea jakingo du zerbait, akaso? Nerea, zuk badakizu zerbait? Ez. Zure etxetik iritsi den gutuna hauxe da. Orduan, nik uste dut oberena izango litzatekela, zuk irakurtzea. Nola etxetik? Osea, bere etxetik? Bere etxetik. Zuk ekarri duzu? Durangotik. Eta berak ez du ekarri. No, iritsi zaigu guri. Ez guri iritsi zaigu. Bere etxetik iritsi zaigu berarentzat? Berarentzat. Benetan? Benetan. Eos ireki, lasai. Jarri betaurrekoak behar dituzulako eta irakurri mese. Bueno, letra honekin. Ondo? Irakurri aldo. Venga, badal. Irakurri nahi bali maduzu behintzat, altuan, dinot? Bai, jakina. Bale. Bai. Txikia ginenean, ohera joan aurretik, guk 2 edo 3 hitz esan da, ipuin bat asmatzen zenuen momentuan eta hala lokartzen ginen. Orduak eman dituzu gu bion atzetik, pianoa eta saxofoia ganoraz ikasteko. Orduak sartzeko esaten. Lehenengo, esku bat, eta gero bestea entrenatu behar dela. Astiro hasi, gero polit jotzeko. Eta beti, hain ondo erakutsi diguzun lema barruan izan da. Batez ere, disfrutatu eta disfrutatu. Amamak esan oizuen lez. Beti izan duzun indarrarekin, baina zarat handirik atera gabe. Irakatzi zenigun euskara maitatzen, herria maitatzen, etxea maitatzen. Irakatzi zenigun musika maitatzen, liburuak maitatzen eta lagunak maitatzen. Eta guk orain, Madrildik, Bartzelonatik, edo gauden tokitik inork irakatzi gabe, erraz eta konturatu gabe, dakigu zu maitatzen, ama. Ander eta Eneko. Ez duk abizenik ez duzu esan guk esango dugu Ander eta Eneko Sagardoi jaunak, biak. Ez zure semeak biak ere. Bai? Jode. Ze polita, Guk bagenekien zerbait iritsi otezen edo ez dugu irakurri. Eta emozionatu egin gara, Nerea. Ai. Gira, ze argazki polita. Orain, artxiboko irudiak, horiek ere zure semeak dira. Bai, Ander eta Eneko. Eta lehen aipatu zu, nolabait ere urrengokoei zer utziko genien eta belaunaldi aldaketa eta transmisioarena. Bai. Ez zuek etxean lan puska bat egin duzu antza? Natural, esatia nahi dut, ez da izan geunkan estrategia bat hori egin behar dugu ez, ze hori azkenian ere transmisioa nire ama batez ere alakotzea zan. Orduan etxean ikasten dozuna gero, uste do zabaldu itzen dala, hori baino ez da izan, baina modu natural baten eta pozik nau. Bezarkada bat biei ere, Hori da, erretan. Eta zuri ere, musiko talo bat Marta Elvira. Eskerrik asko.